Bueno, bideo honetan azaltzen dizuet nola piztu gure wifi sarea. Bueno, ikusten duzuenez, hemen ez dago gaituta. Eta ikusi hemen, mesedez, ikusi hemen, argitxo hau ez dagoela piztuta. Vale. Pizteko aldi berean sakatu behar dugu FN eta F11 teklak. FN sakatzen dut eta tak ikusten duzuenez, begira, badago piztuta beha. Beste kolpe batekin, tak, desgaitzen da. Kolpe batekin, piztuta. Bale? Badago piztuta. Beraz hemen, tik, ikusi alditugu gure sareak. Aukeratzen dugu gurea, tak, eta eskatuko digu pasaitza. 3 segundu, 4 segundu, ikusteko pasaitza endo jarri dugun. Ez dugu jarri, beraz, ahí está. Konektatu, eta orain ikusiko duzue, hemen agertzen dituela, bai, oso ondo, badokagu sarea. Bien. Bigarren pausua. Ikusten duzuenez, internet atala izkutatuta dago, ez da ikusten hemendik. Zer egingo dugu? Menuaren gainean, eskumako botoia, tak, eta aplikazioak editatu. Ondo? Hale, printzipioz beti izango da desgaituta, eta eskutatuta. Agertzen zaigu hau, interneta atala, aukeratzen dugu, bai, eta hemen, desgaitzen dugu hau. Bale? Gorde aldaketak, eta listo. Hemen, agertuko da, internet atala. Bai? Interneta, eta mai gainean utxene badugu, eskumako botoia, mai gainera gehitu. Listo, hemen daukagu, nabigatzailea, bale?